aukera berri bat zehatuko dugu, udalengile zein herritarrok erabiltzeko zerbitzu berri bat martxan jarri nahi dugu. Hain zuzen auto konpartitu elektriko izango dana. Oiartzungo Hyundai Oarsokarrekin Usurriko udalak hitzarmen bat sinatu du. Eta, martxan jarriko dugu proba piloto bat izango da. Orduan, gure helburua izango hau udaletikan mugikortasun eredu berri bat sustatzea. Hain zuzen ere, gaur egun oso sustraitua dago eta errotua dago norbeak bere jabetzako auto pribatua edukitzea, eta izango nintzake alternatiba bat, ez? Hemen alternatiba bat, orduan, apustu nahi dugu. Kotxea hain zuzen ongo audaletxe aurreko plazan aparkatua. Eta izangoa gidabaimena dakan 18 urtetik gorako behazinek hartzeko aukera izango kotxea. Orduan izangoa herritarrai edikita doan kotxe bat. Eta, pixkarra ipatu, azkenean mugikortasunak eragiten dela energia kontsumo eta ondina gaur egungo gizarte ereduntan. Orduan, Usurbilen bertan, industria kontumenatu gabe, energian ehuneko 74 bideratzen da mugikortasunean. Beraz, honek esan nahi du, mugikortasun ereduak garrantzia handia dula, eta eragin zuzena dula, bai energia kontsumoan eta ondorioz baita ingurumenian ere. Eta guk auto egiteko arrazoia pixkat izan zen, udaletxean ikusten duen garezi bat gazteora, bertako udal langileak laneko bideietako da biltzen duen beti gure auto konbentzionala, gure kotxe konbentzionala. Orduan hori genuen karentzi bat. Eta honekin, bururatu zitzaigun, zergatik ez probatu auto partekatu elektriko bat, bai izangoana herritarrantzako irikilea eta aldi berian udal langileak erabiliko guena, ez orduan bi funtzio hori beteko ditu. Eta noski, autua herritarrak eta udal langilea partekatziaz gain, gure artean partekatu ezkeo, hondikan hobeto. Eta honen ondurak izango behazke, azkenean emisioi ez duke izango, zarataldetik ez duke zaratikateako, eta mugikortasun justuak murrizteko albidetuko luke. Eta, Oiartzungo Oarsokarrek utzitako kotxia izan da Hyundai Kona ehuneko elektriko bat. Eta, bertan beto azalduko dugu honek, bide aplikazio bitartez hartzeko aukera egon ditzake. Eta, Usurbileko udalak gida bat prestatu dugu laguntza moduan, nola erabili eta ohiko zalantzak argitzen laguntzen duguna. Kostu izango litzake ordua €1.50 eta gero kilometroa 20 zentimo, denontzako berdina izango litzake, orduan, uste dudala kostu egoki bat, ez? Eta, izan dadila nahiz jakin pauso txiki badala, eta udalak ez dut eskumen handilik anontan, izan dadila pauso txiki bat mugikortasun eredu berri baterantza. Eta, ia, nahiz eta txikitik hasi, hau indartzen dikuen. Eta udaletik gaina bukatzeko esan, energia teknikarioa dakauna, orduan, komendatzen dugu, eozinek aurrenengo dizkutxiak nahi baina badu, igual, inautekin harremanik lan jarri adila, web horren ekiko dugu berezten bakila, edo, telefonoz degituta kasioen dugu, eta igual, hasierako argibidean ematen laguntzeko bintzat, komendagarri izango ditzake, kotxia lasai hartzeko. Eta, hitza joan ikasako jo. Eskertzen dugu Usurbilgo udaletxeari eman diguten aukera kotxe berri hau Hyundai Kona hemen edukitzeagatik. Hyundai apostu handia egiten ari da ingurunea zaintzen eta bere gama guztian elektriko aldetik jotzen duen. Orduan, bai automarkak eta gure kasuan Hyundai marka eta gure bezeroak eta jendeak gero eta gehiago inguruna askoz gehiago asolatzen gaitu. Eta hortarako, egiten ari gara proba berri hau, Euskal Herri mailan Usurbil da lehenengo herria hau egiten duna.
eta nik uste, pionero edo hau denik, Usurbilgo udaletxerako oso aberatsa izango dela, eta beste herriak atzetik etorriko dira, eta gu gaude prest baita ere beste herrikin berdina egitearekin. Hau kotxe Kona hau, Hyundai Kona, Usurbilgo herritarrentzako oso aukera ona da, batez ere kotxe elektriko bat erabiltzeko jendea oraindik ez dagoela ohituta olako kotxe batekin erabiltzea, eta daukate aukera, esan duzun bezala, igual 2 ordu 5 euroko batik edo, 2 ordutan erabili dezakete kotxe honekin, ez? Orduan, daukate aukera kotxe elektriko bat probatzea, eta bildur hori, kotxe elektriko eta automatikoa, ikusiko duzute oso erreza dela, erabiltzea, eta hitz egin dugun bezala, zuk esan didazun bezala, etxu probatu dezula, eta hasiera batean bildur hori egin zenuela, baina ja oso orduan, berriz jende, eskertzen dugula Usurbilgo udaletxeari, eman diguten aukerangatik, eta, uste dut oso ondatak.